Eta, bueno, eskerrik asko zuei, honea urbiltzeagatik, eta protokoloak ere horrela esaten dunez, txapelunaren agurrarekin uzten zaituztegu, eskerrik asko, eta horren da urtera. Adurzuretzako hau ta bi begi blaitu, eta antolatzaie horrela jarraitu. Egiten duzun horrek meritua baitu, alai etorri naizta gehiago alaitu. Naizta jokua gaurko zemen dena maitu, laister jolasak berriz elkartuko